Kaixo lagunok, hau albistea 2.0 da, gure 17. saioa eta denboraldi honetako bigarrena. Eta gainera pozik hasten gara, izan ere aurreko astean ba, inoiz baino ikusle gehiago izan ditugu interneten, bai sare sozialetan, blog ezberdinetan, edo Vimeon, edo albisteak.euskalherrian.infon. Hori da, munduko herri bat garela esanez hasi dugu denboraldi berria, eta gaur globala eta lokala, hiperlokala eta mundu mailakoa uztartzen saiatuko gara. Horretarako adibide ezberdinak ingo ditugu, eta informazio lokala nola egiten den global, eta kasu honetan gure kulturako gauzak nola zabaltzen diren munduan zehar ere aztertuko dugu. Azteko eta bat, aieraldea.com aurkeztuko dizuegu. Lehen berde geunden, baina azkenean loratu gara. Izena berak dioenez, aieraldea.com, aiara eskualdeko gunea da. Laudio, Amurrio, Barambio, Orozko, Orduña hartzen ditu bere baitan, eta bertako herritarrek sortu duten proiektu komunikatiboa da. Komunikaziorako leioa, beraiek esaten duten bezala. Komunikatu nahi dute eta horretarako bideoak, albisteak, podcastak, testuak eta denetarik egiten ari dira. Uda aurretik sortu zen eta kementzu ari dira sarean. Baina gaurkoan, hiperlokalaz ari garen honetan, informazio lokal bat nola edatzen den mundu mailan azaldu nahi dizuegu, eta horretarako RSS-ak zer diren azalduko digu Galderrek. RSS batek, keinu honenpean dauden informazio jarria nola edatzen den munduan, Galder? Bai, ba, RSS-a, webgune askok, gaur egungo webgune gehienek, daukaten teknologia bat da, ez? Real Simple Syndication esan nahi du, beste esan nahi batzuk ere topatu dizkiote, baina azken finean modu simple batean webgune bateko gauza jasotzeko modua da. Azkenean egiten duena da, webgune batean publikatzen den guztia, webgune horretako diseinutik kanpo berrian, nolabait, aldizkari moduan edo testu huts moduan ematen digu. Eta horrekin zer egin dezakegu? Bueno, ba, horrekin bidai eder bat egin dezakegu. Vale. Adibidez, RSS hori hartu eta Facebookera atxikitu daiteke. Eta Facebooken, automatikoki, ba, hainbat tresna erabilita, ba, ikusi dezakegu nola gure tresna berri horrekin ba ikusten dugun gure profilean edo gure leioan orman, ez deitzen da Facebooken. Era berean Twitterera joan daiteke eta mezuak automatikoki jaso publikatzen direnean azken berri moduan eta azken berri hoiek izan da. Adibide bezala, aieraldean ikusten dena webgunean ikusi daiteke Twitterren, Facebooken edo non bestela. Bai, ikusi daiteke Twitterren edo Facebooken, kasu honetan ez eure daukatelako, baizik eta euskalherrian.infok hori RSS hori hartu eta barreiatzen duelako beste batzuekin batera, ez? Euskalherrian.info nere ikusi ezakegu Arabako atalean hor daudela berri horiek eta bueno, azken aldi honetan egin duten tresna batekin ere PDF-era bilakatzen da eta PDF horretan ere ikusi ezakegu ba, aldizkari batean edo imprimagarriaren zerbaitetan ba, Arabako beste berri batzuekin batera aiarako berriak. Agian Orozko joak ez daude pozik Arabako berriako hori agertzen direlako, baina bueno, hori eurek esan beharko dute. Alegia, gure informazioa, gure herrikoa edo gure auzokoa edo gure elkartekoa izatetik, informazio globala izatera pasatzen dela. Hala da, bildu daitekelako gaika edo bildu daitekelako hitz zehatz bat bilatuta eta horrekin RSS bat egin, Twitter edo Facebooketik ba, munduan zehar ba, beste pertsonatzuk ezagutzen dutelako, azkenean ba, agian Euskal Herrian gertatzen dena jakin nahi dutelako, eta aieraldeako berria jasotzen dituztelako, edo bideoak ba, Blip TV-ren bitartez ere, bere RSS propioa du, eta dago jendea ba, bideoak jasotzeko gogoa dituena. Bueno, eta hau izan zara RSS-en bidaia, agian ba, gure blogan ikusten baduzue, albisteak.euskalherrian.info, elbide guztiak emango dizkizuegu, ba, zuek ikusteko ere hori guztia nola da bilen, baina ba, beti bezala bideogomendio batekin bukatuko dugu, kasu honetan hiru, ezta? Bai, hiru bideo uztartu ditugu batean, eta orain ere lokala eta globala gai hori hartuta jardungo gara. Kasu honetan, kultura internazionalizateko tresna bat bilakatzen da internet bera, eta ikusiko ditugu nola bastango dantzak, edo maite zaitut kantua, edo beste edozer
euskal kutsukoa munduan ere arrakastatu den. Bai, hiru bideo horiek bat Japonian grabatua da eta dantzan dabiltza. Bigarrena Estatu Batuetan grabatua da eta Amuma 6no taldea da eta horiek ere maite zaitut euskaraz abesten digute eta hirugarrena Lip Dub bat da Garrotxa eskualdean Katalunian grabaturikoa eta maite zaitut abestia katalanez Testimu Mol eta horren inguruko montai eder bat egin dute. Eta bideo horrekin uzten zaituztegu, urrengo aster arte, badakizue interneten, egunero, nahi duzuen momentuan, eta Amaika Telebistan ere ikusi algaitu zuela. Maite zaituztegu. One more thing about the Basque language, and this is a good thing to learn in any language, and it's how to say I love you. So, errepika tu mesedez, repeat after me. Maite. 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 Zaitut. Zaitut. Maite zaitut. Maite zaitut. Like you mean it. Maite zaitut. Maite zaitut. Oshondo. So, today, pick someone and say that, and you'll make someone's day. After that, I'm not responsible for what happens. Kogokoa, idiota taupaka, aiazera doa, elkarrekin mantazora, uzbera jartzean, nulean sartu eta errentzika astean, bisilarekin putxera, egin izudanean, begietara begira, nahi dizutazua. Testimu mocho, tu testimu mocho, si estás en vida, sempre esto te gestis, els meus ulls són com bombetes, els meus llavis riuen fort. No puc amagar el que sento quan em mires tan de prop. Ara ja no sé què em passa, el cos m'està tremolant. El meu cor fa pampallugues si no deixa de ballar quan s'uneixen els colors. Per fer l'art de Sant Martí, quan escrius amb el teu dit, el meu nom en el mirall, li dono canya a la ràdio i escolto aquesta cançó. Vull mirar-te els ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo